Kaixo lagunok, hau Albistea 2.0 da, berriro nago hemen aurreko asteko faltaren ostean, eta gaurkoan hitzak hitz eta hitz asko izango ditugu. Bai, eta gaurkoan batez ere gure hitza izango da. Hitzen inguruan arituko gara berbetan, berbak, hitzak, berriketaldiak, eta batez ere interneten aste honetan topatu ditugun hitzak. Kaixo, gaurko hitza da ospakizun. Ospakizun gaurko hitzaren bigarren urteurrena ospatzen ari garelako. Baina zer da gaurko hitza? Gaurko hitza sareko ekimen bada, duela 2 urte hasitakoa, eta helburua izan da beti euskararen presentzia sare horretan zabaltzea. Orduan, egunero hitz bat hautatzen dut euskaraz, hiztegi ezberdinetan begiratzen dut, nola esaten den azalpena, sinonimoak, kontestuan ipintzen dut, eta argiretaratzen joaten naiz. Eta 2 urte hauetan, xelebrekeria ugari gertatu zaizkigu. Eta denek erakusten dute sarearen indarra. Adibidez, behin bota nuen Twitter bidez, beste hizkuntza batean ikusi nuela gaurko hitza, baina ilustrazio bidez edo ematen zutela. Eta Fernangoñi komikigileak bere burua eskaini zuen euskaraz ere horrela egiteko. Egon gara denboraldi batean, igandero, berak bidaltzen zidala ilustrazioa eta nik bideo bat atontzen nuen, gaurko hitza, nik grabatuta ahoz eta bere ilustrazioarekin. Mila esker, Fernan, izugarri izan da, zurekin lan egitea. Horretaz aparte, beste xelebrekeria bat, nik ikusten nuen, egunero botatzen nuen gaurko hitza Twitter bidez, eta norbaitek, pertsona batek, botatzen zuen, retuiteatu egiten zuen, hau da zabaldu egiten zuen hitz hori, baina ematen zuen euskeraz eta japonieraz. Gerora jakin nuen, pertsonari Mark Adler Amerikarraz zela, Texasekoa, eta berak jarraitzen du ematen egunero gaurko hitza euskeraz eta japonieraz. Beraz, horrelako gauza gertatzen dira. Kaixo, Naiara Perez de Villarreal naiz, eta gaurko nire hitza elkarlana da. Nire gaurko berria da kutuna. Eta kutuna da gauza hori. Kaixo, nire gaurko hitza itzulera da. Gaurko hitza da losintxa. Gaurko hitza da pinpirin pausa. Kaixo, gaurko hitza euria da. Eta euri mota asko dago, ez da, Xabi? Adibidez? Sirimiria, erauntxia, langada, zaparrada, eurillasa, prezipitazioa, adol euria, erradiaktiboa, aziroa, izozkorra, eta askoz gehiago. Nik gustoko dudan hitza gogoa da. Kaixo, gaurko hitza atari da. Baina atari hau ez. Atari hori, agur. Gaurko hitza lastana da. Gaurko hitza da olgetan. Gaurko hitza da txolopote. Bizkaian erabiltzen da batez ere hitz hori. Hiztegietan eta ez da erreza aurkitzen, baina nik inguruan askotan entzuten dut, eta esan nahia, da apur bat nahaz masa, sekulako desordena dagoenean, gauza pilo bat, zarata handia, olako gauzei esaten diogu txolopotea. Eta zein da zuretzat gaurko hitza, Patxi? Nire gaurko hitza telebista izango da. Izan ere, telebista bada kontu bat, ematen duena desagertu egin behar dela agian edo eraldatu, baina telebista garai batean zuri beltzekoa zen eta gure etxeetara sartu zen. Gero koloretako bilakatu zen, kolore askoduna, eta gaur egun esan dezakegu digitala dela. Eta horregatik izan duen bilakaeragatik hitz hori aukeratu du nik. Eta zuk zein aukeratu duzu, Galder? Nik horrekin jarraituz gaurko hitza internet da. Azkenean, internet bitartez ere, telebista ikusi daitekelako, internet bitartez berrietaz egongarretezerako informatuta, edo internet bitartez horrelako eguneko hitzak ere jarraitu alditugulako. Eta aste honetan ere hitzen uberan ezagutu dugu, literaturari buruzko atari digital bat,
Oier Gilan eta Usu Alberdik sortu dutena, eta besteak beste, literatura izango dute aipagai, elkarrizketak, hitzak, jolasak, kantuak, eta beste oso atari interesgarria hitzen ubera hau. Eta hitzen ubera hau, eta gaurko hitzaz dira hitzarekin loturiko gauza bakarrak, izan ere hitza berriak ere aurkeztu dituzte herrialde ezberdinetan, baita berria.info berria eta beste hainbat gai, ezta? Bai, beste berriketaldiarako gai desente baitu du, berria.info berria ezagutu dugu atzo arratsaldeko 4:00 aurrera, baina ez dira hor geratzen nobedade guztiak, izan ere, hitza.info berriak daude, berriak eguneratu du bere egunea, eta batez ere, komunikazioaren buelta bat gehiago lortu dute aro honetan. Eta berriketan.info orkestu da, eta galtu diogu Gorka Julio garatzaileari ea zer den, eta bertan erantzun digu, azken finean hau berriketak egiteko modu bat da. Eta hala esaten digu, berriketan.info informazioan oinarritutako komunitate bat da, informazioaren jario azkarra bideratuko duena. Plataformako erabiltzaile bakoitzak profil propio izango du, eta profil hori automatikoki Twitterreko eta Facebookeko norbere profilarekin lotzeko aukera egongo da. Gailu mugikorretan erabiltzeko ere prestatua dago berriketan komunitate hau. Informazioa edozein tokitatik jarraitu eta sortu alizateko aukera gero eta handiagoa dago. Bai, eta azalpen horri gu eskertu eta gure profiletik ere eman diogu erantzuna, nahi duenak berriketan.info jarraitu dezake berriketa hau. Beraz, Albisteak 2.0 ere berriketan info sare sozial horretan dago, eta jarraituko dugu egoten, eta jarraituko dugu saioak egiten. Eta honezkero, hitz artean, hitz aspertu honetan, heldu gara saioaren bukaerara, baina saioa ezin bukatuko dugu, bideo gomendio bat gabe. Eta bideo gomendioa hitz berri bat da, askotan hitzokei horietan asmatzen diren hitzak edo, lip, du, eta modan jarri dena. Eta, azte honetan ezagutu dugu Katalunian egin duten lip-du marka hori edo munduko handiena, baina besta xumeago jarriko dugu eta da Altsasuko gaztetxeak eginiko bat, euren 20. urteurrena ospatzen.
urtez eta aurrera!